Uste kontaketa oso interesante bat egin detela, EH Bilduren estrategiaren ingurukoa, nire horreko interbentzioan datu asko, kronograma, egutegi bat ere mandet, zer gertakizun gertatu diren, aste honetan gertatu dena liburuz ustenet luze jardun detela, eta asko gustatu izan zat, Iriarte Anderea esan desun hori, hori guztiak onartu behar izan baldin badituzue, aurrekontu eskasa zen, hori bai dela, aurrekontu politikaren novazio bat, horrekin zer esan nahi dezu, horregatikan onartzen dituzuela Nafarroako aurrekontuak 0,20ko emendakinak lotuta, perfektua dalako bere horretan, eta 0,2 batekin nahikoa dalako ja perfekziotik pasatzeko. Etcetera. Horrekin esan nahi dezu, Madrileko gobernuak onartzen dituzuenean, perfektua direlako onartzen dituzuela, eta han etzaizuela bater inporta milioikak eta milioikak abiadura handiko trenetara joatea, eta ejertzitora, eta guardia zibilea, eta monarkiara, eta analakoetara, edo, halako zerbait, da. Gero esan dezu, zer da oso demokratikoa ez dena, oso galdera interesanti iruditu zait. Esklusioa eta betoa, guri etzegu oso demokratikoa iruditzen, endemaz, era bikarioan gauzatu nahi denean. Azkenengo minutura arte esai egonda. Estrategia baten baitan. Itxurakeriak eginez jardunda. Baiezkuan ezezkua emateko. Eta ezezkua zela jakinda baiezkuan edo ibilita. Azkenengo hastian proposamen itxurazko bat aurkeztua, eta handikan 2 egunetara illa guztiari baietza eman, eta ezezkoa emateko. Gauza asko ez dira oso demokratikoa, baina esklusioen eta betoa, eta batez ere beste batei esaten saionean zujun, eta publikoki azaldu ezazu honetaz hitz egiten hasi aurretik, zuk aplikatzen dezula betoa eta esklusioa. Hori da, era bikarioan egitea. Eta, baina, hortik anaratago, batez ere ez, baina hortik anaratago baita ez da oso demokratikoa hipokresia puntu horretaraino eramatia. Nera horretik hitz egin du, bozeramainak esan du, eta somatu dut zuen artean batematek esan duela, zer ote dauka, zer ikusirik ote daka? Hoixe dakala, zer ikusia. Alegia, zuek betua eta esklusioa agintzeko eta esartzeko zilegitasuna daukazue, eta hori bai, gero izan diren 58 bosketetatik, oie guztietatik, erdietan, EH Bilduk, Alderdi Popularrarekin sinatu edo sinatu Alderdi Popularraren botuak jaso ditu. Proposatzen dizuet, aplikatu ezazue kontua zeuron burutik azita. Eta mendikan horre egintzazue, oposizioa ganbara honetan inola ere Alderdi Popularraren botuak onartu gabe, errefusatuz bazter utzita, ezazue. Hipokresia eta itxurakeria maizu zeate azken bola honetan gauza hauetan. Gero, zergatik da posible Araban, Nafarroan eta Madrilen, oso onak omen dialako, esan dut, ez leheno, ia perfekzioa lortzen dela. Nafarroan eta Madrilen beste erabatera esan zitekeen zergatia. Hitz bakar batetan laburbildu daiteke, zergatia, baina era dotoreago batian esango dut. Deno dakigu, zeuroi entzunda, ez geuk asmatuta. Garai bateko estrategia jakin baten ondorioak kudeatzeak daukala EH Bildurentzat Madrilen lehentasun erabatekoa. Eta batik esan zuen bezala, frontispizio. Errepikatzen naiz, hala dalako, gauzak ez dialako egun batetik bestera aldatzen, eta modati pasatzen batzuk aitatzen ez dituztelako, hori horrela da, eta bale, hori horrela da, eta Alderdi Sozialista, eta Nafarroan ere Alderdi Sozialista. Araban zergatik? Gure teoria esplikatu dizut, zergatik. Azkenengo notizien arabera, aizeate saiatzen, Bizkaian ere, akordio bat, tera iristeko. Alabalitz primeran. Primeran, ze oso polita geratzen da, argazkia, zer guztietan inoiz ez bezala lortu ditzakegu akordioak, salbo leku batian, non inun ez bezalako eskaintza egin zaigun, non inon ez bezalako
mintzakidetza izan dugun, non inon ez bezala aintzakotzat hartuak izan garen. Bueno, estrategia oso sofistikatua. Norabide eza, esan duzu, zure interbentzioetan, ez. Norabide oso garbia, Gipuzkoar guztien ongizate integrala lortzeko, hobetzeko, garatzeko bidean, etengabe pausuak ematea. Oso norabide zehatza. Zergatik, astu egintzat, ipuin banaukan prestatuta, okurritu egintzat, esan dezunean, zergatik araban. Oilarrarena akordatu zait, zeuden, kuadrilla bat bazeon, baiten, eta batek asmakizun bat planteatu zuen, eta esan zien bere laguneia, ez asmatu. Zera bere den, lumak dazkana, mokoa dakana, eta gandorra dakana. Eta, saunka egiten duena, eta besteak asmatu ezinekan harrituta, luma, eta gandorra, eta mokua, eta saunka, eta alako batian, kaldera egin duenak ezateu, oilarra? Nola oilarra? Oilarrak ez du saunka ikiten, hori despistatzeko zen. Eta hori da, pixkat, nolabait zuen estrategia. Eta estrategia kombinatuetan beti jaioak zeate, aldatu egiten dituzue, baina bai bat abestiakin kombinatu, eta kasu honetan horrela justifikatuko nuke, edo esplikatuko nuke, ez? Gipuzkoan alderdi jeltzalea bazter utzi, eta horrekin batera, leheno komentatu beten bezala, erdibide soziologiko hori konkistatzeko negoziatzaile bokazioa aurretikan ez bezalakoa esaldu. Biak bat egiten dute, eta oso ondo pentsatuta daukazu, ez dut esatenik hori ezetz. Gero, larriena peperekin akordioa, inmigrazioan, atzo somatu nizun irratian, adibide bera jarri zendun, gaurre bai, total, okerrena da, nunbait munduan okerrena, markoa erosten, zuritzen, txagarria, eskrupulurik ez, hori denak esan dituzuzuk gaur hemen, eta zergatik, eta alderdi popularrak, datozkigun Gipuzkoar berriak eta zailtasun handiak dituztenak laneratzeko formakuntza eta laneratze programa baterako dirua eskatzen duelako. Diru gehiago alegia, ze programa hori holaxen definituta eta programa aitzindaria da, eta lehen hori aipatu dut, elkarrekin lanean programa badago martxan lurralde honetan orain dela urte batzuk. Hor diru gehiago, jartzia da markoa, zuriketa, lotxagarria eta eskrupulurik eza. Harrigarria egin zaiguna baldakizu ez izan dan, zuen eredu aldaketa honetan, hainbeste aldaketa behar dituen aurrekontu baten aurrian, zuen zuzenketetan, zuek ez zuela Gipuzkoar berrientzako ezer eskatu. Etorkinentzako zeskatu dezue zuek. En fin. Eta esango dizute, hori baldin bada zuen ezezkoaren arrazoi nagusia, nik uste ezetz, nik uste dut beste estrategia badagoela, baina hori bada, populistaren urrengoa dela esango nuke, eta gainera populista ez ezik, simplista eta infantilista eta nahi txuzuen guztia jarrita. Eta gero, aurrenengo zure interbentzioan diskrezioa eskatu dezu. Baldakizu ze burura etorri zaidan, bitu, EH Bildurentzat diskrezioaren definizioa da. EH Bilduri komeni etzaion egia, ez esan, komeni etzaion egia eskutatu. Gu ez gaude parametroietan, gure egia esateko gaude, eta zuek gure kontra egiteko.